Kaixo, Monika Ardozia naiz, eta kepak hemen eserin hau, nitaz hitz egiteko, antza. Aktorea naiz, bikoizketan aritzen naiz, eta, zuzendu ere egiten dut. Ni hasi nintzen honetan, orain dela 21 urte gutxi gora bera, kazetaritza ikasketak egin nituen, Iruñan, eta han bi kurtsotan irakasle bezala aritu nintzen, irratiko klaseak ematen. Eta han konturatu nintzen, gehien gustatzen zitzaidana, etzela albisteak ematea, eta olako gauzak baizik eta mikrofonoan aritzea, soilik, ez? Eta mikrofonan hitz egitea, eta espresatzea, eta guzti hori gustatzen zitzaidan. Orduan, momentu horretan pentsatu nuen, nirea da mikrofonan aritzea, baina kazetariaren kontu hori alde batera utzita. Eta otu zitzaidan, bikoizketa nolakoa zen, ikerketa batzuk egitea horretan. Eta han galdetu nion nire lagun bati, eta esan zidan, han galdakoan badau estudio bat, eta ara deitu nuen, K2000 deitu nuen telefonoz, bisita bat egiteko. Eta ara jo nintzen, bisitan bakarrik, eta erakutsi zizkidaten salak, aktoreak ezagutu nituen, eta Marian Galarragak esan zidan, zu probatxo bat egin, jarriko zinateke mikrofono aurrean da zerbait esateko eta teiken bat egiteko? Bale, eta nik esan nion baietz. Eta han jarri nintzen, nirekin jarri zen Jose Luis Irigoyen, eta bion artean teik bat egin gendun. Eta niri iruditu zitzaidan zoragarria. Momentu horretan, pentsatunen, topatu dut nire lanbidea, hauxe izango da, asko gustatu zitzaidan. Eta, handik egun batzuetara deitu ninduten telefonoz, eta kontratu bat nahi nuen esan ziaten, da baietz esan nien, da kitxo, eta hasi nintzen. Egin ditudan lanak ez dauzkat gogoan egia esan, baina gogoratzen dut nire lehen zuzenketa zein izan zen. Nire lehenengo luzemetraia zuzendu nuen bikoizketan hasi eta 3 hilabetera, oso goiz. Izan zen erderazko bikoizketa bat, La Bella Mentirosa, zeukan izena, pelikula, eta bikoiztu nuen Romy Schneider. Pelikula hori gordeta daukat, niretzat oso importantea izan zen, asko gustatu zitzaidan, eta hori izan zen nire lehenengo pelikula. Eta ja geroztik denetik egin dut, oso famatu egin nau, biki pertsonaia, Biki el Bikingoren pertsonaia hori bikoizteak, horrek famatu egin zidan momentu horretan, eta gero bestela bikoiztu izan ditut batez ere neska gazteak, umeak, eta, denetatik, dokumentalak ere asko egin ditut, eta hori izan da batez ere. Oraintxu bikoiztu dut gogoan neukan bikoizteko neska bat, Scarlett Johansson, eta oso pozik egin dut lan hori, egia esan oso pozik. Emakume famatu asko bikoiztu ditut, baina ez dakit zergatik izango den, behar bada nire hile koloriagatik edo, baina gehienetan hile horiak bikoiztu ditut. Adibidez, Cameron Diaz, Michelle Pfeiffer, beltzaranak ere, noizbait, Salma Hayek, gero Sarah Jessica Parker bebai, Jennifer Lopez, Demi Moore, horiek ja beltzaranak ziren, baina horiek izan dira famatuenak behar bada. Niretzat oso pelikula berezia izan zen, Iñaki bere etxekin bikoiztutako pelikula bat, Azken Tangoa Parisen, eta hori zuzendu eta Maria Schneider ere bikoiztu nuen. Eta oso zaila izan zen niretzat, reto bat bezala, eta, hori gogoan daukatez, ez dut inoiz azten. Oso esperientzia polita izan zen Iñakikin egitea lan hori. Eskerrik asko, Monika. Zuri.